Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, entzuleok, ipatu dizuegu kafea beharko zenutela, eta ez dakit, kafea prestatu ote duzuen. Badakizue zer esaten dugun guk, lehenengo kafea esnatzeko dela, eta bigarrena gozatzeko, beraz oiana goazen gozatzera. Bainigo, baina badakizunik kafea ez dudala gustuko, eta alkola ere ez, beraz nik topa beste zerbaitekin egingo dut. Bai oiana, ados, baina zergatik diozu alkolarena. Baga aur alkoholik gabeko mundu eguna delako azaroaren 15, eta nik horrekin bat egiten dut guztiz. Ni naizit gauza gozoa eta pozkida osoa, beltza naizta zuria, iluna targia, indarra dut ta garboa, eta izena dut aradoa. Edari maita garria, tristearen alegria, dezuala izan begia, kentzen melankolia. Kalkulatzen da urtero 3,5 milioi heriotza eragin dituela alkolak, hasteko eragiten dituen trafiko istripuen ondorioz. Baina ez hori bakarrik, alkolak milaka bizitza suntsitu ditu. Alkoholismoa garatu dutenen bizitzak, eta baita hauen inguruko senide eta lagunenak ere. Beraz guk topa egingo dugu noski, baina kafearekin edo norberak nahi duenarekin. Zer dugu gaur ospatzeko Iana? Ospakizun bikoitza, Gojira metal talde lapurtarrari dagokiona. Bai, aste honetan jakin dugu, Grammy sarietarako izendatu dituztela, Parisko Olimpiar Jokoen irekiera ekitaldian eskainitako emanaldiaren ondorioz. Gaurko egunez jaio zen Christian Andreu, Gojira taldeko kidea, eta 2017an ere Grammy sarietarako izendatu zutena. 86an sortu eta Baiona inguruko herri batzuetako kideek osatzen dute Gojira. Taldearen izena Godzillaren japonirazko bertsioa da. Izan ere, taldearen lehen izena Godzilla bera izan behartzen, baina eskubide arazoak direla medio, 89an aldatu behar izan zuten. Bagoazen talde ospetsu gehiagorekin. Gaurko egunez jaio baitzen Annie Frid Lyngstad, suediar pop eta jazz abeslaria, Abako taldekidea. Bueno, hemen lotura bat oiana. Aba taldeak badu bere pisua zinema munduan, izan ere Mamma Mia pelikula egin zuten beraien abestietan oinarrituta. Meryl Streep, Pierce Brosnan, Colin Firth, sekulako aktoreak ditu film honek. Musika eta zinema lotzen dituen beste efemeride bat dut nik. Gaurko egunez estrenatu baitzen Love Me Tender pelikula. Elvis Presley musikariaren debuta zinemaren munduan. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill, for my darling, I love you. Musikaren aritik tiraka jarraituko dut, oiana, duela 2 urte hautsak arrotu zituelako musikaren munduko kontu batek. 2022ko azaroaren 15ean, Taylor Swiften Eras biraren aurre estrainaldiak Ticketmaster plataforma utzi zuen. Ondorioa, zale frustratuak eta ikerketa federal bat. Arazo larriak egin ziren tiketen birsalmentarekin. Eta hala ere, 2,4 milioi sarrera baino gehiago saldu ziren. Artista bakar batentzat inoiz saldu diren gehienak. Kontzertu bakoitzean bataz beste 72.000 ikusle egon dira. Tiketen prezioa gutxi gora bera $415. Atera kontuak, zenbat milioi dira hoiek? Asko. Baina, abenduaren 8an amaituko da bira. Beraz, aukera gutxitxo bera ikusteko ja da. Vending machine, I'm not dying. We say that we'll just screw it up in these trying times. We're not trying. So get the hell
begira oian, sarrera garestiak aipatu dituzunez, gaurko egunez 2007an enkante batean, Eskoziako 25 urteko gizon batek, $170,000 ordaindu zituen Led Zeppelinen reunion ikuskizunerako 2 sarrerengatik. Bira oso berezia izan zen hori egia da, Milioi bat pertsona baino gehiagok parte hartu zuten 18.000 txartelen zozketan, bakoitza $255 balio nominalean saldu zena. Kontzertu historikoa aipatzen ari garen ez, nik gaurko egunez gertatutako bat ikusi nahiko nuke denboran bidaiatuz gero. Eta ez talen aipatu dudan Elvis eta Love Me Tender. Bueno, hori ere bai, baina gaurko egunez, 79an, Janis Joplin atxilotu zuten bere kontzertu batean, polizia bati iseka egiteagatik. But you know, I'll always be right. If you ever want me, come on and cry, baby. Eta beste bitxikeria bat. Gaurko egunez, 83an, The Fireman izeneko talde misteriotsu batek Strawberries, Oceans, Ships, Forest izeneko albuna kaleratu zuen Erresuma Batuan. Azalak karratu gorri bat zen, testo txiki batekin eta musika elektronikoko disko bat zegoen. Geroago jakin zuten The Fireman Paul McCartneyren proiektu bat zela. Ara, iluna gargitzen, beste misterio bat. Gaurko egunez, duela 33 urte, Frank Farian ekoizleak prentsaurreko batean aitortu zuen, Milli Vanilli bikoteak ez zuela benetan abesten. Hau da, Fab Morvan eta Rob Pilatus ez zirela diskoetan abesten zutenak. Poparen historiako eskandalu handienetako bat izan zen. Eta bikoteak artista berri honenaren Grammy saria itzuri behar izan zuen. Tragedy for me to see the dream is over, and I never will forget the day we met. Girl, I'm gonna miss you. Artistanek ez zuen saririk itzuli behar izan oiana. Gaurko egunez 2007an Imanol Urbieta musikari eta irakasleak Antjon Abadia saria irabazi zuen. Antjon Abadia saria Gipuzkoako Foru Aldundiak sortu zuen 86an. Harrezkero urtero, edo 2 urtez behin, banatu izan du euskararen normalizazioaren aldeko lanetan nabarmendutako pertsona edo elkarteen jarduna saritzeko. Saridunen artean daude Arantxa Urreta Bizkaia, Kike Amonarriz, armiarma.eus proiektua. Eta sariekin jarraitzeko gaurko egunez 2008an Amets Arzaiusek iparraldeko bertsolari txapelketaren lehen edizio irabazi zuen. Baina guk saltotxe egin dugu denbora, ze 2013ko agurrura berezia egin zaigu noski. Erutik begira daude Jose eta Manuel Mari, ziega zulotik entzuten beste euskaldun ugari. Musu bat iparraldeko berso eskolako aurrari, lagundu nauten guziak olatz eta arreba bi. Baina ni ez naiz hemen neuk sortu utxean ari, aitarena den txapelau eskaintzen diot amari. Aurra nintzela euskaraz erakutsi zidanari, aurra nintzela euskaraz erakutsi zidanari. Aizu, Jana, badoinu hauekin aurkeztu beharko dugu gorko saioa. Hala da bai, Josu Iztueta izango dugu gurean hasteko, Transpiren aika bibilaldia erdi kontatuta utzi genuen eta ezkenion amaierarik eman. Gaur, ematen saiatu egingo gara bintzat. Eta Maia Beitiarekin filosofia zariko gara. San Agustinen txanda iritsi zaigu ia 8 mendez izan ziren bere ideia gurean oiana, eta gaur oraindik agian badiraute. Bueno, tanik inigo agenda prestatu dute, beraz, badakizu, prestatu kuadernoa eta boligrafua.
Entzuleok, hemen txigara zuekin kafe hartzeko prest, Beñat Urrutiarekin izango gara, noski, arekin kafe utxartzen. Hori da, Inigo prest gaude, ezta saio abiatzeko moduan. Azaroak 15 ditu gaur, eta asteazkena da, ongietorri, bigarren kafera entzuleok. Zuekin Oiana Maritoren agenbe anderea, egunon? Egunon! Eta Oiana Maritoren agenbe eta biok hemen zera eskuz eskukoan hariko gara. Hoxe. Baina gustora gainera. Jakina. Bai. Nik kafea eta zukura. Hoxe. Izketan ari zaizuena, Uñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 871 batgarrena du, azaroak 15, goizak 10 eta 19 minutu izango ditu 12 segundu barru. Hementxe zuzenean, gu urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, baina 2 baino askoz gehiago izango gara, hemen gure kafetegia martxan izango da. Zuek ostiral honetan behar bezala goxatzeko. Ongietorri guztioi naiz irratian zarete, bigarren kafean. Eta goizak 10 eta 20 minutu ditu oraintxe. Hemen nabil, Oiana, gaur ze kanturekin saioa abiatuko dugun erabaki nahian. Ze behar duzu laguntza? Ni hola bote porontoan ez bateuna izaten, Bueno, badakizu zer, beti salbatzen nau, Janira Arantzabek entzuteko bidegeidan azkenegoa bestiak. Eta... Hoxe garriko duzu. Bai, horixe garriko dut. Eta kantu ederra da, oso soila bere produkzioan, baina oso ederra. De un sumacillo a los zarcillos de plata. No sé si hoy se quede dormir. Es lo que tiene enamorarse de mí. Y no voy a negarte tu ambición que me pesa. Yo le doy besitos por debajo la oreja, diciéndole que volveré allí. Es lo que tiene enamorarse de mí. 3 de la mañana está picando la ruca. Yo pasaba las uñas por debajo de su ropa, dibujando mi nombre en su piel. Te fuiste llamando a nadie que yo puedo querer. Oiana, zein zure maite duta? Begira, askotan kosta egiten zaita aurkitzea eta gaur batean ditut pila bat. Orduan ez dakit baten bat gorde. Ze ondo. Pila bat ez, baina lehenengoa da eta horrekin hasiko naiz, ze hori da gertatu zitzaidanean sentitu nuena. Hau esan inberdet, maite duta bezala. Gauza simple bada, baina joan den asteburuan, ostiralean, uste dut, Bermeon emanaldia izan nuen Tomasekin, Tomasen abenturakekin, eta gero, emanaldian zehar ikusi nuen ezagun bat, bere alaba txikitxoarekin zegoela. Eta gero agurtzera joan nintzen, ezaguna da, ez dugulako harreman, eta esturik ez ezerrenekien jungo zenik ere. Eta esan zidan, zela bere alabak 2 urte bete ditu, eta bere alabak ikusten zuen lehen antzerkia. Eta esan nun, ze politxa, neska hau ez dago goratuko, etorkizunean ziur aski zer ikusi duen, 2 urterekin. Baina niretzat oso berezia izan zen, pentsatzea norbaitek ikusten duen lehen antzerkiaren parte izan naitekela, eta sentitzea, igual hor zehoze, ez dakit azitxo bat. Zerbait ere indageratuko da. Bai, eta momentu hori oso politxa iruditu zitzaidan, eta eta konpartitu nahi nun, maite dut bezala. Eta gero horrekin lotuta gaur aipatu dugu, gaur gauza esko aipatu ditugu ukitzen hautenak, Imanol Urbieta aipatu dugu, eta nere Txirula Mirulako irakaslea izan zen txikitan. Egia da nik txikitako soroitzapen gutxi ditu dala, edo ez du dala oso memoria garbia. Baina Imanol entzuten dudan bakoitzean edo bere izena beti zerbaitek ukitzen hau eta nik musikarekiko eta segurazki dantzarekiko eta gauza edo artearekiko izan dudan
harreman hortan edo dudan harreman hortan uste dut berak adibidez bere hazia jarri zuela. Nik neska honengan agian jarri dudan bezala, ez dut uste. Baina bueno, Imanolek nigan bai utzi zuen eta beti izan da oso berezia. Eta beste pare bat ditut, Iñigo. Bale, txandak ingo du. Hori da, Nik eba baino gehiago bestela hasiko naiz, eta bai. Amets Arzaiusen 2013ko txapelketa nagusiko zer agur hori entzuten txikitan euskeraz irakatsi ziguten, no? Ez zehazki nola esaten duenez. Etorri zaizkit bi pertsona burura. Nik gurasoak erdalduna ditut biak, ama tolosarra izan da ere, ez du euskeraz egiten, aita orain jubilazioan hasi da, barnet egit, euskaltegietan, eta kurioso da, ze lehen batean afaltzen ginela kamarerak euskeraz egin zigun, nirekin euskeraz egiten duelako, eta aitak antxe heldu zion euskeraz, eta ari da zerbait, baina nire hortzaroan nik 4 urtera arte nuen euskeraz hitz egiten, beti esaten du txantxetan euskaldun berria naizela. Mai gorostiak esaten du, euskaldun berri noiz arte izaten gara, ez? Eta, amonarekin ikasi nituen hainbat kontu, eta orain badatorrela euskera munduan dokumentalaren 10. urte hurrena, beti, bai, gogoratzen dut, gainera zerbait predizia prestatuko dugu jena. Gogoan dut nire alako harreman emozionala hizkuntzarekiko beti izan da amona. Eta galdetzen ziaten zure ama hizkuntza, eta ez nire ama hizkuntza, nire amona hizkuntza euskera izan da. Eta gero bazegoen irakasle bat, Jone izenekoa, Anparbulitotan, ni 2. mailan iritsi nintzen Tolosara bueltan, Gasteizen bizi izan ginelako, han ikastolara araman ninduten, hola bidera, baina euskera oso gutxi erabiltzen zen gelan, guraso erdalduna, giro erdalduna, nik enekin ez zer euskeraz. Da orduan, atxeden aldietan Andere Inoark usten nindun klasean berarekin euskera irakasten. Niretzat, atxeden aldian zigortuta. Eta orduan, amaren gana joaten nintzen, ama, eske hauta beste, da honera ama juntzan irakasleen gana, esaten ditu umeak hauta beste, eske dauka arazo bat. Umeak ez daki euskeraz. Eta beste ez daki erderaz. Orduan, olata, nire maik zentzen, bale, lasai. Bion artean, toreatuko dugu umea, ulertzeko, behar duela geratu atxeden alditan, eta listo, jakin da horrela dala, eta berarekin, eta nik amak beti zantzian bira oita, Jone zure irakasli zantzan Barbulitotan, eta hauta beste pasatzezan. Eta urtetan, nik ikusten nuen emakumea, nekin zintzen. Eta behin egon ekitaldi bat orkesten, Tolosan mikrofonoarekin, orduan ja kazetari, edabidetan, eta ari nintzen. Eta emakumeura behira geratu zen da, urbildu nintzen, zen nahi zuzu, Jone zara ez da? Bai, da zu irakasli zantzara ez da, bai. Ni naiz honen seme hauta beste, badaki zein zaren. Eta pentsa horrein kontatzen, unkitu egiten naiz. Ze momentu hartan, bere sena arrantzegoen begia gorri eginda, zen eskertu nahi nizun auta egin zenuela, ze pentsa ni euskeraz bizi naiz, autu bat egin nuen, kazetaria naiz, euskeraz aritzen naiz, eta ziurrenik zuk 4 urterekin hau horrela kudeatu izan ezpazenu, nire euskera gaitasuna gaur beste bat litzateke, edo euskalo ez, eta izan zen momentu bat, denak hor begia gorri egin da, eta bakoitza daukagu gure euskeraz erakutsi diguten horiek, eta nik Jone pixkate amonarekin batera, oso hizkuntza ederra honetan murgildu ninduten horien artean kokatzen dut, eta oso eskertuta nago. Eta euskera munduan dokumentala estrenatu nuenean, gonbidatu nuen etortzera, amona artean hilda zegoen, baina Jone bizirik, eta antxe etorri zen dokumentala ikustera, nire beste hainbat irakaslerekin da berezia egin zitzaidan. Baina beste maitu dut bat baduzuzuko jana beraz bota, Baina beste bat sortu didazu. Josu iztu eta hautsi iztu gorain, venga, zein da zure maite duta egunon, Josu? Niri hori, eta zait, esan dioz, pensazazu nire maite duta, o zure maite duta, eta hasieran zurin gatu naiz, geho zuei entzuten nengoela, zuek asko zen ituzela, eta, karo, zuen aritik niri beste batzuk etorri zaizkit. Odon, bat kontatu bat, eta bat kontatu bat. Bueno, hizkuntza jatorri desberdin izan dugu, erabat, nik Inigoren entzuten duanean ere alderantzizko izan da justu, etxean ama hizkuntza, aite hizkuntza, amoni hizkuntza, Jon hizkuntza, lengusu hizkuntza euskera izan zen, eta kale hizkuntza etxeko eskatzetik ateatakoan espainola zanez. Baina ez duen hori kontatu nahi. Nire maite duta da, oain Pirinetako kontuak ekarriko ditut. Bada pixkat, batzu personatzuk egunero ikuste dituzu, beste batzuk nunbait ezabiltzanean, zirkustantzialki ezagutzen dituzu, kasuntan ibilian, izalitezke beste realidade batekoak, beste adin batekoak, beste kultura hizkuntza batekoak, eta hoiekin bizitzen dituzu intensidade berezi batekin, hainbat une, Zelandarreko jendeakin, Holandako jendeakin, Alemaniako jendeakin, eta gero agutzen dituzu, eta pentsatzen duzu, eta tristura esatzen zain nire askotan, pentsatzen dudalako agian ez ditu dala
inoiz gehiago ikusiko, ez? Eta odon, momentuan ez dut hori pentsatzen, da handikan gutxira zen ez pentsatzen, karo. Alegin bat egin da gaur egun igual mantendu litezke harremanak. Lehen hori ezinezkoa zan, lehen agutzen zenun ume bat Mauritanian, da segura askotzen nun gehiago ikusiko, edo igual bai. Baina oain, pixkat, igual adina kontu izango da, ez? Pentsatzean agutzen duzu norbait ez dezula gehiago ikusiko. Ez gaxo da olako edo, ez edadean aurre dijoalako, baizik eta, zirkustantzia batzutan ezagutu ezu, eta pixkat, ezagutza efimero bat izango baliz bezala, ez? Igual intensia de handikoa, momentuotan igual arriskua edo pasa ezulako elkarrekin, erabaki bat hartu ezulako, eta gero ja, ez da. Eta gero, demora pasata, gero kontatzea maite dut, etzen nion esango hori. Ze ona, nik asko pentsatu dut horren inguruan, eta kontatuko dut bide batez, asteartean postal kolekzionistak nire taldearen, proiektuaren disko berria dator, baina disko hori ezusteko kantek osatzen dute. Eta horre, etenaldi bat egin behar izan dut, ezusteko kantak iritsi direlako, zai esperoan eta erdi prest dagoen nostalgiaren ekonomia izenako duen beste disko bat atera arte, urren urtean, ez da noiz osatuko dugun. Eta nostalgiaren ekonomian disko horretan abesti batek hitz egiten du hortaz. Zenolako zama, jutendan pixkanaka suposatzen bidei bakoitzean ezagutu, agurtu, alako gertutasun bat sortu duzun, eta gero berriro ikusiko zuzun jende horren inguruan, ez? Egia da gaur egun sareek laguntzen dute, jende batekin harremana mantentzen, baina nire abesti baten Goiuriri grazia asko egiten dio Patriz eta Susana aipatzen ditut, bikote afroamerikar bat, aeroportu baten ezagutu nuena, ez dakit ezer beraiei buruz. Beraiei inguruan kantatzen dut. Eta horrelako gauzek sortzen dute, nostalgian edo zerbait, eta badu bidaiatzeak askotan, ez? Zama txiki horiek pilatzen jotea, eta nostalgiaren sentimendu horri ateirik itzen badiozu, zama hori zama handiegi bihurtzen da, ez? Eraz. Bueno, Jana, zure maite dut, beste batzen ez? Nahi duzuna, edo arrankako ditugu. Baizu gamarte erdia dira, igual abiatu behar dugu gorko saioa, baina gustora igara hemen. Eta Josu Iztuetarekin hau gertatzen da, bera dator transpiren aikari buruz hitz egitera, eta azkenean pasagenezake hemen bidai nostalgiari buruz hitz egiten beste ordu erdi. Beratzo Jana zuk aukeratu, nahi duzuna. Ez utziko diogu Josuri, ez? Eta gero tartea geratzen bazaigu, jarraituko dugu maite dutekin, edo? Ziritzen zaizu. Ederki. Goizeko 10:30 minutu, bagoaz aurrera Josu Iztuetarekin Transpireneika bidai hori osatzera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Aventura grinak eraman gintuen urralde hartara barnean Konturatzerako hilabete igual pasada, azkenekoz Josu Iztuetarekin Transpireneikari buruz aritu ginen horretan, eta atzo Josu eta biok zera egin bar izan duen audiora berreskuratu, moztu Josuri bidali nion, eta entzun, pixkat nondik nora ibili ginen, baina entzuleak jakin ez dakin nondik nora ibili garen, eta Josu lehenik eta behin, bidai hau nondik abiatu eta non utzi genuen ere azaldu barko diogu entzuleari ez? Bai, abiatu genuen Hondarribiatik, eta hemen Atlantiko aldean, gure kantauri ondoan, eta bukatu zen Mediterraneoan, Kadakes ondoan, hango Kapte Kreus edo itxasargian. Eta uste eta horrekoan, errepasatu genitula, bideko hainbat arazo, maila orokorrean uste taitu ginela. Uraren garrantzia. Bai, gauzak asko aldatu dira. Abuztuan indako bidai bat da, abuztuan amaitutakoa, eta geroztikan, oain ban esalitekela, erderazko ez da, ha llovido mucho ez, ha llovido mucho ez, gehiegi. Lenguan hitz egiten genuen uraren arazoaz, ez, eta urak hori du, arazo, falta danean larritasuna, eta gehiegi danean larritasuna. Eta
aipatu ez zama emozional hori ere bai, bueno, ezautzen duzun jendea, sortzez ezkitzun kezkak, bueno, Pirinotako zeharkaldia beste dozer gauza egiteko bezalaxe, kontzertu bat emateko edo antzerki bat egiteko bezalaxe, bueno, badezu aktibidadea bera, eta gero horren inguruan dauden, kezka, ardura, bueno, egun hortako aldartea, ez da beti berdina izaten, ez da odun, bidai luze baten kontakizunean egun guztiak ez dira berdinak, eta naiz eta egun batek bestearekin koinziditzen duen pasabarreko desnibela eta luzera eta motxilako pixua, inoiz ez da etapa berdina izaten, ez? Badaude osagarri batzuk antzekoa direnak, baino emaitza ez da berdina. Eta justo aipatu dezunean, aeroportuan ezagutu zenula, eta horre daukan zama, eta hori badalako norberarengan fisikoa ez dan beste zama. Hori ere, azken utetan asko da, horre dauka motxila, edo eraman badu motxila. Eta motxila hortan sartzen ditugu justu pixatu ezilitezken gauzak ere. Eta dia, hori zue beldurrak, edo zure biharamoneko kezkak, edo egun hortako arazoak, eta bueno, hori dana ondo kudeatu behar dezu, egon zaitezke sasoiko, baino balima zaude sasoiko baino buru kezkak eta kudeatu ezinik, motxila horren zama 13 kilo dia, fisikoak eta gehiago izan litezke. Jendeak hau guztia, metafisika guztia errexago uler dezan, eta nik uste ulertzen dela azaltzen duzuna Josu, baino gure egunerokoan ere arazoek eguzkipean edo euripean ez dute zama bera. Egun ez da gau ez ere. Hori da, egun ez da gau ez ere ez, eta norbera dagoenean hor, bueno, zesuma edo pixkate kezkak eta irentxita, goizean atera eta eguzkitzu eta eguna ikusteak aldatzen du norbere, bueno, arazo horrekiko jarrera, eta aldiz euriak areagotu egiten du askotan, ez, norbere miseria emozional hori, eta pentsa hau bera, egun askotako zeharkaldi, bilaldi batean, eta eguraldiak ere eragiten du noski, baina hori emozionalki norbera nora dagoen ere, fisikoki ere islatzen den zerbait da. Eta bakardadean edo norbaitekin zauden ere bai, esan dezuen egoera hortan, euritan gauez bakarrik izan litezke, bueno, burua jateko hiru baldintza, gainera igual jarri bat zaizu minen bat, bestea da buruari bueltaka eta, bueno, gorputzean ez dakazu minik, baina minen bat sortu bali zaizu gainera, edo lengon esan genunan, eta gainera telefona apurtu bat zaizu eta kote dezazu gainera, eta gainera batuketa horrek, ni gaur honea etorri naiz, da triangulotik eguzkitan etorri naiz, eta bueno, eta aldarte honekin atorrela, baina beste egun batzutan izaliteke zu bezala, beste modu bateko. Zu Josu, badakit zarkaldi honetan, adidez, urari dagokinez, deskubritu diruzola filtro delako, oiek, ura, baeti pasatzeko, edo ura garbitzeko, filtratzeko sistemak. Atzo lagunekin hortaz aritu nintzen, denak ere mendian badabiltza, eta horre atatzera, eta ez zuten, bueno, berri baina erabilera egiten, uste dute hori egun askotako zeharkaldietan, eta mendian, bueno, bizpairu egun pasabar balima diraia, oso baleko bihurtzen direla, oso baliagarri bihurtzen direla. Zuk eretzen eraman, baina han deskubritu zen iken. Baina, klaro, gertatzen da hemen kirola edo egun pasako eskursiotan edo, bueno, eta mendiko ultratan ere jendeak ikurria dauzkala, betetzeko bere kantinplorak edo bere kamelbakak, ez? Eta gainera, karrera luze batean ze jartzen da anoa puntuetan, jartzen da janaria eta ura. Pirinioetan ezin dezu ikurria topatu egunero, ura egon badago, ez urtero kantidade berdina, ez ur garbia, eta filtroiekin badaude filtro kimikoak eta bakteriologikoak eta fisikoak, batzuk filtratu egiten dira, eta partikula solidoak zatzituzte, beste batzuk, gauza harri kontatu zizkaten, da honezen bat denbora irauten dute zen, honek filtra ditzake 4.000 litro. Bai? Eta ni pentsatzen hasi nintzen 4.000 litro edateko zenbat egun ibil beharko nuken mendian, eta gero galdezen da, zenba balio du ez? Honeko 30 euro balio du, baina badago este modelo bat, horrek kriston lasaitasuna emango lidakela beste batean, zen, bueno, berriro urkontua gatoz, baina goran behi bat ikusten badezu, eta zu betikan ura hartzen bat zaude, ez tezu lasai edango. Ansioso balima zaude, okerrago. Alderantziz bai, beran behiatu zu gorago edaten nahi balima ze bai.
Bueno, filtroak egite dute euzekina, garbitu. Ez dago filtroak endigan, uretik kalimotxe iteuenak adibidez. Hori jainkoak egiten du uretik ardo ez. Bai, oso leku gutxitan. Beraz, tira, lenguan uste eta aipatu genuela, Josu, baina denbora pasada. Zenbat egun igaro ziren, zerkaldi honetan? Bueno, gena guztira 40 eta pare bat egun, 6 aste nahi nituen, eta bizati, dana segidan iteko asman neukan, baina bizati egin nituen, aurrekoan kontatu bezala, hemendikan kanfranea bat, ia 2 astekoa, eta gero beste 4 aste segidan. Eta hemendikan franea junda bueltatzaren arrazoia izan zen, berandu egin zuelako elurra, maiatzean, ekainan oso elur gutxi urtuzun, eta Pirineoan hegoaldea berde garbi eta eder zegoen, da polita zegoen, baino iparraldean elurra eta izoza desente zegoen. Odon, berez, 6 astetako ibilia, hasieran 2 aste, eta gero beste 4 aste segidan. Loa, bibaka egiten, aterpetxoetan, akaso estaturen batean ere bai, denetarik egiten da egun horietan, ez? Bai, komentatu genuen ere, planteamentu izan litekela oso autonomo izatearena, eta bestea da, aterpetan lo eginez, edo ostatu txikietan, zenbat eta autonomoago izan hobe, hobe, ez pasaizu inporta lurrean lo egitea bintzat, eta zenbat eta erreserba eta aterpetako lo gehiago hartute duki, hobe iristen bazea. Baina guraldi txarragatik, espazia jarriko ditugu adibideak, espazia respomusura iristen eta zenukan erreserba, gaur etxe iritsi, urgen apantiko zara etxe iritsiko, biharamonean etxe iritsiko bujarueloa, beraz, zeneukan erreserba domino guztia bertan bera geratzen zaizu. Eta horrek sortzen dizu ere ansiedadea, sortuko dizunik proba hori ez dut egin, baina bai ikusi nola jendea larri, 5 hilabete lehenago indako erreserbak ezingo zituelako bete. Eta ni bezala zijoaztenak, Bizkaian badarmazu zakua eta dendata oidana, gaur etapa moztu ezu, hemen gatu zea, eta bihar luzeago ingo ezu edo ez. Hala ere, astean behin edo aterpe bat ere zapaldu nuen, askotan ustegabean jun galdetu, eta anulatu dute erreserba bat. Lekuan. Aprobetxatuko dut. Eta jateko eta loiteko, eta kontatu behar da ere zenbat ze kostu daukan horrek, ez? Pensio erdi bat, mendiaterpe batean, mendiaterpe bat ez da garai bateko mendiaterpe, hotz, zerbitzu gutxi, bulla, oian azpin ez, afaltze zenun maiazpian lotan, gozaltzeako, dana jeki, gaur egun hotel antza gehiago dute. Baina horrek prezio badauka noski, eta prezio hori garestia da ere badauden lekuan daudelako aterpeak. Ez da gauza bera belauako aterpea edo gorizeko aterpea. Gauzak hilo behar direlako helikopteroz. Odun, faldu lo egin dago saldu, 55 euro lako kostatzen da. Gehi eguardiko polsatxoa zure eguardiko pikea eman nahi badezu biharamunekoa, bestea 12-15 euro dun, 60 euroko kalkulo bat egin behar da. Ari esan garestia da, dirua da, egia da gaur egun edozein hotel, edozein tokitan lo egitea ati bakarrik ordaintzen dugunarekin, ez dela hainbeste. Horrelako egoera baten ematen dizun, babesleku eta pixkat, eta hainbeste egunetan, Nik egiten nuen azan, astean behin hori egin zen, beste 60 eurokin pasatzen ditun beste 6 egun. Zezu lotako ez badezu pagatu behar, eta jatekoa supermerkatu baten azken herrian erosi dezu, eta gauean pasta egin dezu, eta eguardian zozer jateko badaramazu eta gozaltzeko ura berotutala. Gero oso gutxikin, 6 egun pasatzen dituzu, eta egun batean gastatzen duzu hori. Hori da, norberaren ekonomiaren arabera. Hori da, permititu alba dezu, egiten dezu, eta bestela, Zate ez nik gute guztia lan egiten, eta guain zibilik, miserable bat bezala 15 egunetan. Hori da, norberaren autuen araberakoa ere. Nire sentsazioa, Josu da, naiz eta ekonomikoki permititu ahal izan egunero lo egitea horlako ostatu batean, bibakean edo kanpindenda batean egun batzuk egitea eta beste batzuk ostatuan, nolabait mix bat forzatzea hori, nasketa bat forzatzea, dela esperientzia beste modu batera bizitzeko eta erosoago zut esango, ederrago, sakonago beste, naiz eta oso erosotasun zaleak izan, gomendatuko nioke entzuleari, horrelako zerbait egiten baduzue, eraman kanpinen da, bada ezpada, eta ematen dizulako, batzutan momentu zoragarritan lo egin edo zintokitan gelditu,
hementxe gustora gaude, hementxe botako du kanpin denda edo danako, ez eta. Bai, ni ados, erabat ados, ez, niretzat normalena edo egunerokoa zan kanpoan dendalo egitea eta salbuespena zan aterpen. Hori da. Eta aterpen gauero loiten baezu, salbuespena ingo zaizu eta igual edertasuna eta bakardadea eta gau oskarbia topatu bezun gau ere izango da berezia. Eta, bueno, ni soziable xamagana izan, ni kanpoan loin dezakete ozein lekutan, askotan hobeto lurrean esterila batean, ohe eroso batean baino, eta gero aterpetara juten nintzanean, bai goixamar etapa bukatuta, naiz eta bertan lo eginez, bai igual gerturatzea, zer hartzea, kafetxo bat, eta gero, han sortzen da fauna barne sartuta, barne sartuta. Ba, ez dakit, soziologikoki zenbat persona desberdin, adinez, generoz, nazionalidades, hizkuntzaz, badaude denetarik, isili-isilikan baster batean daudenak, badaude zarat ateatzen dutena, badaude fantasmak, badaude diskretoak, denetari da, badaude eskuzabalak, badaude leku honen hartu nahi dutenak, aterpe batek, taberna batek, jatetxe batek, kontzertu batek. Biltzen duen jende klase horren artean egotea ere aberatsa dala norberarentzat, zu pesatu zu ez zarela, ez dezula ura bezalakoa buliaz izan nahi, eta beste bezain ez dakiz izan nahi. Baina, bueno, hori ere bai, gero horren gunean bueltatzea zure bakardadea, eta, bueno, bakarri bali mazuaz, ondo, eta beste norbait topatzen maizu, eta arek esaten zu, jode, ze bronka ontzan, ez, atzo beste takidarekin da. Bueno, ni soziablea naizelako, bakarrik pasatzen ditut, bai, momentuak nik aukeratutakoak gehienetan. Eta hor ere, berriro, pixkate, nahasketa ere gauza ederra da. Egun batzuk nahiko bakarrik igaro, eta gero apatean jendearekin ere, behintzat soziabilidade hori. Bali madaukazu, jendearekin pixka bat aritu, horrek ere ematen dizu, bueno, oreka puntu bat edo, ez? Bai. Egongo da jendea, bakarrik olako ibilaldi bat edo zeharkaldi bat egin nahi duena, bai. Edo jendea bakardadeari beldurra diona eta etengabe beharko duena aterpetan aritu. Hor ja norberak ezagutu behar du bere burua, baina batzutan... Eta ona dela hori, ez izaten ari zarena, ze adibidez, zuguten bazea olako ibilbide batean, bidei batean, lau lagun, dana giro beretsukoak, musika estilo beretsu, real zale eta ez dakiz zale eta herri beretsukok. Zuk egiten dezuna da, lauen arteko giro hori mugitzen dezu, zure konfort lagun arte hori mugitzen dezu Pirineotan, mugitzen dezu Erroman, mugitzen dezu Floridan. Ez zea kanpoak gehiagik irikitzen ere, ez dezu behar ere, zen dauzkatzu betiko komentariotan da. Uste dut, baina hori erabakite izatea, izango da hobea, ez baita gauza bera bakarri joatea, zuk nahi dezulako, edo bakarria jotea, inorkeztulako zurekin joan nahi. Oton, hori garbi utzi behar da hasieratik ez. Hondarribiatik abiatu, eta pentsatzen dut horre zeharkaldi horretan, transpireneik horretan ere ibilbidearen erdigunea dela nolabaite menditsuena, eta hasiera eta amaiera, pixka bat itxasotik gertuago, nolabaite otzanago edo, bueno, pixkate, etzanagoak diren mendigiroetan edo egingo direla Josu. Beraz, indarra ere edo fisikoki erronka gehien suposatuko duen tarte hori ere nolabait bidaiaren erdigunean, 25-30 egun horietan bilduko dela, ez? Bai, hori asko ez da bai datu daiteke, hobea dan hemendik aruntza, handik anontza, batzuk esatu handik atera eta etxealdera noa, horrek suposatzen duenakin gerturatzen ari naiz, eta bestea da, hemendik anarea zoaz, eta nola gerota urrutiago nagon ezin naiz bueltatu. Ezin naiz bueltatu, ez naiz bueltatuko. Bai, jendeak, entzuleak idea bat egiten badu, Pirineo mendikate badela hori badakigu, baina niri mendizerra badela iruditu zait, inoiz baino definizio hobea, mendizerra da, zen perfila ikusten dezunean, ikusten dezu, taka, nola dihoan goraka, 2000 metroko lehena da, gure aldetik hasita hori, lehenbiziko 3000koa da balaituz, eta eta handikan aurrea pasatzen dituzu, agian 15 lepo, 2500 metroko altura baino gehiago dutenak. Osea, 3 erregen maila baino altuago dauden beste 10-12 bat mendilepo pasatzen dituzu, horrek esan nahi du. Hasten dala itsas mailan, badoala goruntza, 3000ko gunera iristen zea, eta Katalunian berriro azte zala Nuria eta gero berriro gesten. Odon, zango nuke,
piramide, zerra piramide eskalonatu hortan, ba, ondo dago, altuena erdian egotea, zen formaz ere iristezea hobeto. Balitz, hemengo Pirinioa oso altua eta gero gainbera, hasiko zinak eta laugarren egunean, tebarrai baldin badago adibidez, gogorragoa egingo litzateke. Beti esaten dena da ere bai, hangoa gogorragoa dela, hau baino, lehorragoa delako, urfaltagatik, beroagoa delako. Osea, jendeak flipatzen du gure ez dakila, hotxagaitik honeako azken aste hortan, mendi berde, paisaje suabe, ura, baserrik, errik, bueno, horrekin flipatu egiten du. Alderantziz di joanari, datorkio, ez bada ondo mentalizauta, ondo informatuta juna, azken astean datorkio miseria. Bero egiten du, 30 gradu ezintzen aguantatu. Han probatzeitu zunean, 35, Gironako, hango, zehartan, bueno, baina hori norbera kontua. Bai. Josu, holako zerkaliak egiteko, mendian ibiltzeko azken urtetan aldaketa batzuk ere egon dira materialari dagokionez, eta urte askotan oso modan egon dira trekineko zapatillak, txonkati azpitik edo heltzen duten horiek. Esan guruke azken urteetan, mendian nola luzi biltzeko berriz ere txonkatila gaineko bota tradizional hori berreskuratzen hasia dela. Ez dakit olako transpirian egikan denetarik topatzen zen, zerk irabazten zuen, eta zer gomendatuko zeniokenzuk, uste du norberak ere probatu behar duela materiala lehenago eta jakin zerkin da bilen ondo, baina. Bai, evoluzio hori garbia izan da, eta hori ere izan zen, ere zalantzetako bat, juna horretik zapateiak edo botak. Ni azken urteetan zapateiak enibiltzen oitutan eguen. Bai? Ez, nik esan barrunik askotan izaten dudala zalantzan, nire naiz, oso mendizalea, batez, egia esan. Baina ze oinetako eraman, beti, hau nahikoa izangote da, beti horrekin, jak? Bai, nire azken joera nola izan da, zapatilarena, korrek ebiltzearena mendian, motxila txiki batekin dola, hortikan botara ematen du atzera egin dezula, ez ba. Ikusi da bakoitza txonkatila klase ditun, ez da berdina pixuri gabe edo 13 kiloken ibiltzea, ez da berdina asteburu bateako edo 40 jutea. Nik azkenean boten autua egin nuen. Horre egia da alde eta kontra zerrendatzen asgintezkela, batetik zama bera, badirudi alde txikia dagoela, baina 300 gramo hankabakoitzean edo 200 gramo hankabakoitzean oin bakoitzean eukitze horrek ordu luzez, egun luzez aritzerakoan eragina dauka. Baina egia da, txonkatila nola heltzen duen batek, besteak, gauza asko daude hortan. Baina hori auto personala da, eta gero nik adiez kanpoko jendea esan duan agian berriro inoiz ikusiko ez ditudan horiek bota jantzita ikusten ditun. Eta beste badago gero eta friki gehiago, gero eta zea gehiago, minimalista tope, gero ikuste dituzu tendinitis batekin, esguince batekin, ura bukatu zaio, bueno, olakoak ikusten dira bai. Bai, horre denboren kudeaketa ere pentsatu behar da, eta normalean horrelako zeharkaldi bat egiteko nik uste dut hobea dela denboraz lasai joan, materialaz ere albada pixka bat sobran joan, motxilan 2-3 kilo gehiago badarmatzazu ere eraman, baina eman dizazula horrek alako paketa lasaitasun hori edo zinarazoren aurrean, ez delako hori etxetik atera eta 4 orduko mendibuelta bat egitera joatea. Zuk etxetik atera eta urik topatzen ez paduzu ere 4 orduko mendibuelta egingo duzu. Baina, 50 piko egon pasabar dituzunean, eta horre... Esan dugun, zama hori, zama psikologiko hori, urfalta da gauza bat, egarria da gauza bat, eta bestea da, agian urik ez dut topatuko, eta bihar goizan ez badaukat, eta berdin lesio baten beldurra, azte buruan etxetortzen bazea, 6 orduko buelta egin da, astelenean nola ibiliko zea, baina han ezina da mugitu gabe geratzea, eta hori, egin badezu esgintze bat angoiko ibonde estanesen ondoan, momentu txarra daukazu. Arriesgatzea da gaur egun ere jendeak gehiegi esaten fiatzen da edo erabiltzen du bat amabia, ez? Zoze bali badago deitu, eta deitu eta erreskatea, ezagutu ditut erreskate taldeko jendea, eta baragoien ez dute ezin dia iritsi, bata da guaran gelditu dana, bestea igandean ordesasi joana, bestea eskalatzen zeona, bestea trekinean, bestea,
16-20 reskate egiten dituzten egunak daude. Wow. Gainezka egiten dute, jendeak ere telefono bat bi hori erreza da neurrian, bestela jungo ez litzateken, egingo ez lukeen aktibidadea egiten dulako. Osea, bendala 20 urte arrezaldeko 6 ilundu baino lentxeo ja beldurtu itezinan. Baina guain, bueno. Bestela deituko du. Hori da eta torko dia. Beste kontu bat, Pirineotan edo beste hainbat tokitan horrelako zeharkaldi luzeak eta naturan sakon murgiltzerako hauetan, izaten da telefono estaldurarik gabe orduak eta egunak pasa ditzakezula, eta horrek sor diezazuken antsitatea ere kontrolatzen jakin behar dela. Eta horrek arazoak sortuko badizkizu, badaude gaur egun nahiko prezio merkean eta nahiko zerbitzu merkean, esamesak bidaltzeko aukera ematen dizuten, da bintza familiarekin harremanetan izateko komunikazio minimo bat, non zauden jakin dezaten ere lokalizazio konstante bat, eta horrelako tresnak ere bakarrik joaterakoan, eta batez ere jende gutxi biliko den espazioetan ari bazara, ze igual Transpiren nahika udaberrian egiten baduzu, egunero jendea topatuko duzu pentsatzen dut ez diozu. Bai, udaberrian abitzen dianak Pirineo erdikaldean elurra eta izotza topatu gute. Nizte, hilabeteak direla, bekaina bukaera, ustaila guztu ireila, 185. Eta esan dezun teknologia hori erabilgarria da, ez da garestia, norbera jakin baduza dan garestia, 40 euro, lehen 60 euro esan dugu aterpe bateko gaua, tresna horre balio badu, ez dakit zenbat, 50 eta balimazote geolokalizatuta, agian bakarren batek ez du geolokalizatuta egon nahi, esan duelako Pirineo eta ez dakit noazi, baina, teknologiaren posible egiten duzen, zerbitzu hori satelite bidezkoa da, eta telefonia nik uste antena bidezkoa dela. Hori bada, esan dezun ansiedade klase hori, ez, bata da koberturarek ez izatea, eta bestea da bateria bukatzea. Bateriarena errezagoa da, badaudelako gaur egun, akumuladore batzuk eman litezkenak, eguzki plakakin kargaturik ezkenak. Txarrena izan diteke, biak txarrak, baino batek badirudi soluzio hobea daukala, ez? Eta gero kontu zibile bat da ere Andorran, hau arrazoi ekonomikoa da, Andorran sartzen zarenean, Andorra ez dago Europako rumen barruan. Orduan, hango dei bat jasotzea, oandik dei bat egitea, da euro bat minutuko. Osa, norbait mendira baldima dikoata eta okerragoa da internetak konektatuta balin baduzu, eta WhatsAppeko 4 mezu eta 5 argazki jetxi, eta 100 eurotaz ari egitezke. Hori, ni han jakin nuen, sartu baino lehenago jakin nuen, zen Transpireneikak badu abantaila hori, ez zuzoaz, baino batzutan norbait dator. Denok norabide beran jungo bagina, goi desberdinetan, batzuk gatzate eginelako, beste batzuk eraneun da, beste batzuk biarateako direlako, etzea solapatzen, baino datorrenari galdetzen duzu, zemuz dago Pinetako igoera, edo hango iturrin urik badago, edo nun izan dezu kobertura azkenekoz, edo Andorran, kontu zibili, frantzesa alima, atanzione, Andorra, tesatu izu, ez zenekin, baino, jendea gurutzatu ala informazioa biltzen zuaz. Hori lasaigarri da, baldin eta espada espantuz eta zen nube, jodi, Cataluña, ahí te mueres, porque tal y tal. Esate hizo, empezamos 3 y uno se volvió y el otro se deshidrató. Bueno, holako jendea ere, baina, bere ala zen duzu. Traza, ez? Ondo, Transpireneika bidaia zari gara, eta azken minututan ere bagara Josu Iztuetarekin, baina tira horrelako bidei bate buruan baduzue, eman ditugu, ez dakit, zertzela da batzuk bintzat, prestakuntza fisikoari dagokionez ere Josu, ibili behar da, bizpairu eguneko saioak, 6 ordu inguruko bizpairu eguneko saioak, behintzat egin, oinak eta gorputza eta bizkarrak lehen esan dugu, pixkat gehiago eramateak ematen dizula seguridade eta lasitasun bat, baina hortarako ere bizkarra, sorbaldak, eginak behar ditu ibiltariak, bestela 3 kilo izan daitezke gero lesiorako arrazoi ere bai. Beraz, hor norberak nortu behar du ere zerkin moldatzen den ondo, eta ezkarari bakarrik bizkarraz, ez? Belaunek ere mendian sufritzen dute, adinarekin gehiago, pixu gehigarri horrek belaunetan eragina badu, horrelako ibilaldi bat egin aurretik,
mendian ibili egin behar da. Honek ez esan nahi, prestatzaile fisiko batekin seriak egiten ibili behar duzuenik, ez da horrelakorik, baina hartu eta mendian barrena gozo, ezagutzen ez dituzun bidetatik ere aurrera tatzera, eta pixkat mendian lasai ibili erdi galdu hortan, bazoaz aurrera, bazoaz atzera, 5 ordu egiteko asmoa eta 7 bihurtu badira, bueno, horrelako saioak egiten ikuste behar dela, ez? Hainbeste kilometro eta hainbeste mendi igotzeko, ez jozu. Bai, nik ez duen hori egin nintzen entrenatu. Bai, bizitza oso garramazulako mendian bueltaka. Niretzat, ustegabeak izan dira nire bizitzaren 180, osea, laguna baditut esaten diatena. Onik esaten diet. Gu ez gaona gauzak antolatzen, gu gaona gauzak improvisatzen, ez? Eta hori, bada suerte bat nire gau bat, etapa luzatzea edo hemen akanpatuak izatea edo urik ez egotea edo hori kudeatzea erreza egiten zai, batez ere jende talden ardura eraman da gero, oain ere burua beste ardurarik ez daukalako. Eta gero bai pixkat aldez aurretik komeni da motxilakin ibiltzea, komeni da esan degun oinetako hoiekin probatzea, ez da berdina pausua ematen, zazui hemen ondo dauzkatzun zapatileak eman pixurik gabe edo motxilakin ez da pausua berdina ematen, zapatillo helendikan baneuzkan da baba atera diate, o indiate. Ta asko, badaude, aterpe batzunik bate, zeozer idazten ari naiz da bat ditzen nion, kompitia hor jartzen dian, zeoiek, jendeak entzitu mendiko oinetako, izan zapatila izan bota, eta nik duzu kompi despararapu, zinta amerikana, tirita klase guztik, orpoetan eta behatzetan. Uste, bai, behar da forma fisiko bat, ez behobia bata hogeiteko forma fisikoa, baizik eta, osasuntzu motivatu, eta erabakiak noski, gaur, ekaitza bali mator, gaurko plana aldatu ingo ezu. Aldatu beharko zenuke. Mi uste hor behar dela, forma fisikoa baino gehiago, nik uste esperientziak, eskarmentuak ematen duen beste zozer. Ze normalean nik atzerian asko hitz egin izan dut euskaldunok eta, mendi giroetan bizi garenok, baina mendi giro guztietan ez da gertatzen, badugu ohitura bat mendirako. Nik izan ditut olako, improvisazioak Korean egon olimpiar joku batzuk kubritzen, eta gero egun batzuk geratuan, badago men irla bat eta Fuji Mountain da, 2600 metro dira, elurra dago, baina udaberriko elurra bat, ara joan zara. Zapatiekin, krampoirik gabe, polainari gabe, belaunazpiko korri egiteko maila batzukin, plumifero bat, txano bat, eta jendeak ikusten zaitu, eta zaitu, gizajo hau noradoa ba. Eta aldiz, zu bazoaz mendian gora, arduraz, jakitun, elurra dago, elurra biguina da, zapaldezaket, bano aurrera, eta beraiek berriz, dijoaz, bastoiak, piolet bat motxilan, piolet hori erabiltzeko aukerarik ez daukazu mendionetan. Baina, ez, oso... Eta bazoaz eta mendian ibiltzeko itura baduzu fisikoki ere gaitasun hori, jaisterakoan ere erori gabe kontuarekin aritzeko gaitasuna, gogoan dut gertazu hitzaidan ere Japonian egon da, Fuji mendian, lehen ozin izan dut, Jeju esan nahi nuen, Korean Jeju Mountain zen eta Japonian Fuji, edo Boisin ez da egizen mendi puntatzegolaan, eta beraientzata, baina, bai, eta ibiltzen zara, eta, hombre, ez, alegia, azken bilabetetan, igualen ez mendira joan, baina aurrekoetan asko ibili naiz, banabil, eta eustot badaukagula kulturalki oso txikitatik mendian aritu izanaren, jakituria edo zerbait, horrelakoetan ere oso lagungarri zaiguna. Eta edozin kulturetan hori ez dagoen barneratuta. Harritu egiten dira uste dut gurekin. Egan pereziki, garen jende kopurua izan da dagoen mendizale, ohitura tradizio kopurua hori ez dago inon. Katalunian igualango zentro eskursionistatan, baina hemen ainekoa ez, eta oain ja mendizale badaudeleko askotan da. Leonen, da mendiak baino gertu dituz eta hundiagoak, baino lehen, Valladolidko batek ez du esaten me voy al monte, esatezu me voy al campo, ez? Mendia, mendizaletasuna, otako orografia bat badezu. Eta aipatu dituzu inigo, pioletak eta makila, bastoiak. Nik bai gomendatuko nituzkela, baina hori ere autopersonala da, bastoiak. Bastoiak pixuakin asko launtze dute beti gora,
Seguridade handia emateute, errekasto bat gurutzatzeakoan, goitibera gesteakoan belaunari pixa hundiak entzen dio. Eta horrez gain, ze ibilkeran asko laguntzen dute ados, edozein piztirekin, Bai. txakur batekin topatu, ez da egite, serri edo etxe baten inguruan, eta txakur hori pixkatola orduri jarri balin badere, makila aurretik daramazula, eta txakurrari beti aurpegia eman da, libratuko zara, edozein sugandila, edozein piztirekin ere, baduzu... Sasi, ez dakiz, bai. Oia, sasi batzuk astintzeko ere. Jende batentzat, makilak ematea, goindela, 20 urte ematezun, pxezia. Himalayista bat zinela. Baina, hori beta ere esan dezuna, granpoiak eta pioleta, gero eta gehiago, olako ematen dia, aholku batzuk, ez? Niri ere, erreskate servitzutakoekin egoten nintzenean, da izan ziatenean, adibidez, kontu, las caras norte, los collados de más de 2.500, hay mucha nieve y hielo, y es muy recomendable el uso de los grampones y el casco. Odun, zukor, irakurketa, bueno, ni mendiko gidaria izan, naiz ez, baino, esaten dut, claro, esan behar da, muy recomendable, es llevar grampones y piole. Seno saber usar. Hoi da, katea bezala. Kateak eramatea beharrezkoa da. Bai, eramatea talbalima da jartzen jakikia. Bestela maleteroko katek ez dute balio. Eta berdin granpoiak eta pioletak, seguridade ematen dute motxilan eraman da, ez baituzu erabili behar hobe, baina lehen bazeon ere, nik hori gaztetan batez ere, 50 metroko zati bat, eta granpoiak eta jantziko ditu, pixkat hori izan, de flojos, ez granpoiak jazte, eta puxka da. Baina irristatzeko behar dituzu 3 metro, eta gero, haueneko 3 metrotan espaziak gatzen bazoaz. Gero istripuaren egitetan, nean atestatu asisi tal, bien equipado, y lleva, zeraman, granpoia eta pioltak, mochilan. Hoi pixkat kudeatzea ez da erraza, gero eta uste hezkuntza gehiago dagoela, baina erabiltzen jakitzea, ez da nahikoa eramatea. Josu iztu eta goizeko 11 eta 4 minutu, azken orduari heldu behar diogu, eskerrik asko, Transfireneikaren inguruko xehetasun, hausnarketa eta bestelako egin ditugu, eta tira, jarraituko dugu datozen asteetan ere, uste dut aste artean gurean behar duzula izan, egitzu edo Iker hiri arte zatozen? Iker etorriko da. Gai hori buruz berak landu duelako. Atzu Ikerrek kontrako informazioa eman zigun, baina Iker hiri artetazu moldatuko zarete. Bai, esan zidanea, lagunduko nion da, bai. Zue jakinan gaina bazaudete. Bat edo bestearekin ere ederki moldatuko gara. Josiztu eta eskerrik asko. Eta bagoaz azken ordukoaren bila, oiana, zegoizeko 11 eta 5 ditugu, barkatuko dugu. Itxaso Leon lankideak, Itxaso zure da mikrofonoa eta azken orduko hau entzulentzat. Egunon, tarte informatibonekin hasteko horrekarriko dugu azken orduan ezagutu dugun ezbehar bat, Nafarroako larrialdi zerbitzuek emakume bat eta 2 eta 6 urteko 2 haur hartatu zituztela ostegun honetan Tuterako etxebizitza batean karbono monoxidoak eragindako intoxikazioaren ondorioz. 112 SOS Nafarroako larrialdiak kudeatzeko zentroak ostegunean arratsaldeko 6:25 jaso zuen ezbehar horren berri eta anbulantzia medikalizatuak Tuterako Sofia Erregina ospitalera eraman zituen 3 zaurituak, guztiak pronostiko arinarekin. Suhiltzaileek Tuterako Los Yeseros kaleko etxe bizitza aireztatu zuten orduan, eta Tuterako udaltzaingoak bere gain hartu du ezbeharraren eginbideen ikerketa eta instrukzioa. Eta ezbehar batetik bestera izan ere 10 pertsona hil dira eta beste 2 larri zauritu Zaragozako adinekoen egoitza batean piztu den sute baten ondorioz, goizeko 5 aldera piztu da sua Zaragozako Villafranca de Ebroko Jardines de Villafranca delako erresidentzian. Ordu horretan, 82 lagun zeuden egoitzan, Aragoiko gobernuak jakitera eman duenez. Eta esan bezala, 10 dira hil direnak eta beste 2 larri zauritu. Eta Estatu Batuetara ere gerturatuko gara azkar gogorek hartzeko gaur goizeko lehen orduetan ere aipatu izan dugun kontu bat, Ameriketako Estatu Batuetako 3 instituzio nagusiak izango dituela Trumpek kontrolpean, ordezkarien ganberako gehiengoa baieztatuta. Bere programa oztopo handirik gabe garatu halko du beraz, orain 2 urte lortu zuten Donald Trumpen errepublikanoek ordezkarien ganberaren edo kongresuaren gehiengoa, eta azken hauteskundeetan berretsi egin dute. Hauek orain artekoak Inigo, eguerdiko 12 arte segi bigarren kafe hartzen.
Eskerrik asko Itxaso Leon, bagoaze aurrera, eta zera, kafe hartzeko txandari iritsi zaigu, goiuri lebatuko zaigu tarte batean, hemen aurrera tatzera bantzan ibiliko gara zuekin, baina Oiana Maritorenaren eskutik aurkeztuko dizuegu, Beñat Urrutia. Beñat Urrutia Pujana, Jatabe, Bizkaia, koreografo, dantzari eta sortzailea. Oso txikitatik murgildu da dantzaren munduan. Hasieran, Getxoko Ane Marko Arturen eskolan, eta 2006an Igor Jebrarekin ikasten hasi zen, zeinarekin pipi bailarina lanean jarduntzen. Horrez gain, euskal dantza edo gure herriko dantzak oso hurbil izan ditu beti. Txikitan, Amilotx taldearekin aritu zelarik. eta 2015an bere ibilbidea dantzara bideratzea erabaki zuen eta dantzerti eskolan hasi zen koreografia eta interpretazioko gradua ikasten. Bertan zela, Euskal Herriko Unibertsitatean euskal dantzaren inguruko ikastaro bat ere burutu zuen eta ikasketak amaitu ondoren dantzaz konpainian sartu zen. Bertan egonda 2019-2022 urteetan eta hainbat koreograforekin lan egin eta sortzeko aukera eman dio eta beste hainbat egitasmotan ere parte hartu du. eta 2019an dantzan.eus eta Eresbilen ikertzaile laguntzaile aritu zen. Euskal ondare eszenikoa babestu eta dokumentatzeko proiektu batean laguntzen. Honi esker, elkarrizketa eta grabaketak egin zituzten gure ondarea babesteko asmoarekin eta hitzaldiak ere ematen ditu honen guztiaren inguruan. Dantzaren eta kultur kudeaketaren inguruko masterrak ere burutu ditu. Ikasketak egin zituen dantzertin lanean dabil 2022 urtetik. Teoria eta historia departamentuan, eta UNEDen ere ikastaroak emandakoa da, baina dantzari gisa ere badabil jakina. Eta hainbat konpainia eta artistarekin aritu da. Kukai, Eneko Gil, Laida Aldaz, Matxalen Bilbao, Ika Teatroa. Badirudi hainbeste proiektutan egon arren, denbora ere geratzen zaiola. Izan ere Euskal Herriko Unibertsitatean, Euskal Dantzan bilakaerari buruzko doktorego tesia egiteaz gain, dantzari eta sortzaile gisa ere badabil. Eukaliptus obran ikusteko aukera dugu gure antzokietan. Eta egun, Ainhoa Usandizagarekin batera, beste proiektu bat sortzen ari da. Bere konpainiarekin ari da hau egiten, Enbatarekin, eta honen zuzendaritza ekoizpen eta gainontzeko asko ere, berak daramatza. Bizi etorri da Bilbotik bere ikaslekin egotetik, eta hementxe dugu gurekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Beñat Urrutia Pujana. Egunon, zer moduz gaude? Ondo, bilurra ematen dago, itxutena bizitza guztia holan. Segundutxu bat. Susto pizkat, denez, ondo. Ondo, bai. Sentsazio daukazu, orain horrela den aurrean jarrita, egin dituzula pentsatzen zenituenak baino gauza gehiago. Ez zait, holan esan da zait esan. Gero holan esan da gauza, esko matau zerrenda badalako, gero... Bueno, badira. Gero badana holan elkarlotuta dago, bota ez den atxean dozen gauzak. Arantxaz, ningun bitartean, bitartean, karo. Basa honako solapatzen dira. Eskerrak batzuetan. Lehenengo galdera nik ingo dizut naiz eta erantzuna badakidan, baina gure entzulek jakin behar dute, ze irratsaio honek bigarren kafea izana du, sekzio honek kafeutxa, eta galdera da, ea kafea gogoko duzun ala, ez? Gogoko ez esan, adikzioa dekotela. Bai. Zan, goizero esnatzen az, noski goizero esnatzen azela, Bilbo Ainhoa beharrera, eta goizan goiz bozetan esnatzen az, eta hor, kafe egiten dugu, kafetera amerikanana, eta orduntaren sartxuko, termo baten ematen dut, horren hor nabil, termori pasatzen Euskal Herri guztitik, eta eman aldi badago, no klasak ematen noan, no beste hau egiten noan, beti nabil, kafetar maten kasualidez, oin izotekarre, baina handeko kotxean botata,
Utxik zegoen dagoeneko edo Utxik, ja dana edan da. Bai. Ike, bueno, hor badekotola, adikzio minimotxu bat. Eta adikzioa gainditzeko asmorik bai, edo adikzioa onartu duzu zure bizitzan, eta hortxe dago eta hor jarraituko du. Onartu dut eta listo. Listo. Bai, problema handiagoak dauz, konpontzeko, eta kafeana, bueno, momentu eskalte ezotzen izak egiten, horrekin jarraituko dut. Bueno, Beñat, aipatu du txikitatik ja dantzaren munduan, ez? Edo dantza izan duzula aldamenean. Kontatu pixka bat, nola gogoratzen duzun txikitan, dantzan aritzen zinela, kaso etxian ere bai, nola hasi zinen ikasten? Bale, nik ikastola tenikazioan, eta ikastolan bertan, bazegoen lagun talde bat, egiten futbola, rugbia, eskupilota, mendio joaten ginela, eta dantza baita egiten gendun. Torra, hori izan zen oso modu naturalean, abitarago kontu bat. Gero, ni guztaiatan pilo, dirudienez, ez dugu goratzen hori kontatzen dozti, Eta, gero baita medikoak izan zuzten momentu baten, posizio, zorbalak arte izateko, hanka batuta, eta, lan, ariketak inbarrituela. Eta, jarri olako korseak eta kontuak, edo bezala hasi dantza egiten. Serio. Entonces, dantza betian egin dut, jarrituko serio egiten. Torran, zonalde hortan zegoen dantza akademia bakarra zan, hanenan, berangon zegoela, bukarai hortan. Eta, bola pasa, eta egiten, ez zegoen mutilik. Torran, mutila zegoen toki bakarra, esan Igor Jebran Akademia, eta horretik joan nintzen ara, ez zegoen beste... Arrazoirik edo. Arrazoina nagusiagoriko lan. Eta, gero Euskal Dantzak horbe tartan egon dira, beti, izan zerbait. Agertu zela bidean, ez da zerbait hori pasioat izan dutela txikitan eta beti dantzan, eta jolazten eban, ez emitzen gaintxoko guztiekin. Eta medikoak esan dako hortan, izan zen, erabaki hartu, joan ugerre egitera, iminik orze bat denako, jarritu dantzen, dantza jarritu. Jaro, dantzan gustuko dut, ez? Eta hori, oso zondu naturalean, eta herrian besto sekula jasan ezer, ez dinok ez dozte zer esan, normal, oso natural. Uste duzu oraindik batzuetan adibidez txikiek eta jasaten dituztela, kaso, ez dakit esaten duzu, mutila izan da, dantza mundu hori, kaso, oraindik badagor, mugatxoren bat edo? Ez da, suposatzen dala, seguro, orain txik entzunda dekot jendea asko kontatzen dituen historiak, eta holan, nola zizan, erdi eskutuan, erdi... Eta dize, nik uste sortan dizan, ebala. Nik gointzen lagun kuadrilla hortan oso modu naturalean egiten zan kontu bazalako. Eta, apunta ginen danak. Osa, kuadrilla guztia apunta ginen dantzara, gero batzu futbola dedikatu zen gehiago, truk eskupilotara, baina oso normal. Osa, ez egoen... Zorra zitezken mendi talde baten. Hori entzunda dekot, jendea badagola olako ondino, konpontzen doala, eta oin ja, dantxerti sortu dala, ja beste maila bat hasi hartzen, ez dantza Euskal Herrian, eta... Pero ondino oso badala zerbait, gainditu barrakoa. Horixe galetu nahi nizun pixkat orain dantzertiri buruz, zezu bertan, hor ez dakit ere modu naturalean erabaki ote zenuen dantzertira ikastera joatea, eta gero, zer suposatzen duen orain ere, bertan, ez, beste aldean irakasle gisa aritzeak. Hori badago lan historio bitxitsu bat, ez? Ni fisika ezin zen ikasten. Epa! Joan fisika. Eta ondo, gustora, disfrutatzen pile bat, oindeko lagun kuadrillan zatian dira, fisikariak dira. Eta, orduan dantzerri zalu zuten. Uste egiten, nien irugarre maila dago nintzen, fisikan, ja. Eta zan, gaztean azela aprobetxako dut, egiteko hau bila zerran. Niotu igual, hemenik 10 urtera o 3 urtera igual ja, gorputxak jatotxu igual erantzungo. Eta, aukera proba dinean, eta horren ondo pasan eban zarrera frogan, oza, horren ondo nik ematen ingo espektatibarik ez. Claro, agian presiori gabe ere joateak badu, ez, batzuetan. Disfrutan eban horren bestez, pues hau ingo dut. Aprobetxak eta ingo dut. Eta fisika utzi zenuen orduan edo elkarrekin egin zenituen? Zazin txan elkarrekin egiten, izan zen ja... Claro, eromena, ez? 2 grado, eta gero, egiten eban azterketa bakarrik lehioan, orduan zan joan azterketak egitera, eta... Maiakin, txikotela pizkatu pastartuta, urte bete pataiat, urte bete da sozer, irugar maiko gauzatxuk. Eta, oin dantza dedikatu honaz. Dantzan bere egin nahi neban, modu teoriko batean. Aha. Ez dantzari izateko, eta holan, uste, duten badako lakor, beste mundu, bentan, harrigarria dana, ez, dantza berak zertako balio da, ondik datorren zertako, ze balio sozialdekon, nola erregintzan, ze nola guntzen dauen, antolatzen, eta
Ez bau teorikoki hemen badago, lako mamipila, eta ez dago oso ikertu izan den gauza bat. Eta hor da, dantxertin zatu nintzen, nik hori argi eta garbiakoan, ni teoria egin edo, ni teoria. Eta, eta hola nintuen urteak. Horrekin buruan, fisikako modelo eta ideia horrekin, behi hau dantxa eta kultura eraman da. Eta, gero, dantxari kasualea de, negoran laugarra maian dantxaserik deitu ninduten, etorri gurazu, ona, venga, zergatik ez. Mira, deitu nautela, edotena nilana topa behar, eta hor da, zintzen dantxasen, eta beste, beti teorian gauza hori beti izan dut hor buruan. Eta, masterak egin tuen, gero doktoretxat ezira punta nintzen, eta horren derrepen dantxertirik deitu ninduten aukeran ekoalara joateko, horrezko batzuk egitera eta teorian. Zena, venga, oin, hau da, aprotxako zarik ez. Eta hori bitxia da ikusten bestaldetik. Bai, ez da? Hori, eskola txikia danez, ez deko lezolako, ez da masiboa ez danez, zuk ikartzen dozuna gona, eramatuzu klasera, idazten dagoen artikuluak, ez da izan, klasera kartzen dozuz, kartzu beste, eta sortzen da sinergia oso interesanteak. Nola ikusten dituzu ikasleak ze? Zuk ematen duzuna teorikoa da, ez? Batez ere, zuk hori ikasi nahi zenuen, ez? Esan duzunez sartu zinenean, ikasleek ere interes hori badute, edo kasu honetan gehiengoak nahi duena da, hori dantzari izan eta hortaz bizi. Gehiengoa jarretxena, dantxari izan nahi horkin, zentxu guztiak. Gradua, koreografia eta interpretazioa, ez da teoria kultura da. Ordein zatzen, dekoten pasino guztiakin, eta dekoten kuriose guztiak azaldu nahian, sistema magikoak zelako pedagogia zekoten atxean, zer da ikerketa artistiko bat, ikerketa akademiko bat zer da, ikerketa akademiko artistikoa zer izan ditezken. Gero sistema agrafoak zer diran, ezazkean izan baitin materiala dale, ez hori bizirauteko, nola sortzen diren eskolak, nola sortzen diren, nola antolatzen gizartea horren inguruan. Eta ez da inizatzen, hori transmititzen hori badala, dantxa zaritzea hori badala. Azkenan ez, zare bat, ez da bakarrik holtxan ikusten dana. Hori izebergan punta. Holtxan non horregoteko, historiako atalak onditeken dagonentik, ekoizpenera dana dau, zare erraldoi bat. Danen hartan logula guztian lagundu ere itzen, eta teoria badeko lehor bere txokoa. Dizintek graz bait, zat oso interesgarria eta oso baliogarria laguntzeko gero eszenaratxe prozesuetan, laguntzeko sorkuntza berrietan, berreskuraketa lanetan, galdutako dantza nola berreskuratu, nola artxibatu gauza guztiak, ekoizpen bukatzen danean, hor badago pentsamendu hori guztia, eta ni intentzinoa, dantxartin nagoen epe honetan, da hori transmititzea hori, pasio hori aliketa gehien, eta ikusten hor beste irten bide posiblea dagoela. Niri transmititu dit. Bai, niri gogoa piztu dit bezala eta entzun zaitu danean ez zu nola sartu zinen pentsatu dut. Begira, bada ere, akaso, nik adinean gora egin du, niri dantzatzea asko gustatzen, baina badakit dantzaria naizela, eta naizela izango, baina behintzat beste arlo hori ere ezagutzea oso interesgarria iruditzen zait, bai? Beraz, beste gauza gehiagi egiteko, baina ikastaro bat egingo nuke. Pero jena, ine ditezu. Dena. Ine ditezu, Lapolgaren flamenko ikastaroa. Egin nahi duzu zirku ikastaroa asminekin. Joan nahi duzu ikustera Euskal Herrian ekoizten diren antzerki obra guztiak. Oiana, denetarako... Ez ezin da, badakit, baina, Fisika ikasi nahi duzu? Ez, egia esan horrez itin bidiarik eman. Hori ez. Beste guztia bai. Can't be drunk. Now that I don't even die. Hemen galdera batzuk dauzkagu, ez direnak gureak, ez dakit oiana testu inguru gehiago jarri nahi dezun, edo... Normalean, aste batetik besterako gonbidatuak lotzen ditugu galdera bidez, baina eskatzen zaizue galdera jakinda norri izango den gonbidatua. Orduan askotan lotura izaten du, edo ez. Eta uste dut lehenengo galderak ez duela, ez dantzarekin, ez artearekin eta olako zerikusi. Galdera filosofiko bada, entzungo dugu. Taki filosofikoa du pertsun, ez dakit, entzun. Ea dan, pertsona bat gehiago audioak 4 minutukoa bidaltzea, o hartuta telefonoz deitzea. Eta beste galdera da,
nola izan da zure esperientzia edo nola ikusten duzu? Euskal Herritik mundura edo mundutik Euskal Herrira? A ber, orduan lehenengo galdera da, ea nahiago duzun. Audio luzeak bidali, Luze bat, WhatsApp bidez, edo telefono zuzenean hitz egin. deitu. Hori da. Hori da lehenengo galdera. Vale. Miren Lizeaga dantzariak bidalitako galdera. Bai, Ez autuzu? Bai, begira, badakizu. Izango miren. Bueno, ni niko desastre naz telefonoagaz. Oso desastre naz. Eta ya zebe, sufritu oso pizkatxo bat. Ez. Claro, nik ordan astu iteina deitxeana, astu iteina mesua bialtxeana, eta claro, berina hori in extremis gauza bialtzen. Nahiago nuke deitu. Gero, audioa be, bueno, ez da izan. Bidatxintuena dia 30 segundu, baina oso askar berro egiten dut. Ez dezu behar 1,5, ez bi, bueno, orduan ja eromena. Horra jendeako izan duen, ja badago men, abiedura askarra minita. Oina, aukeratu barko banu, pues hori, inaiagoko nuke deitzen. Benezote egiten ez bat ez beste. Zogiatxot mesu bat testuan iatxita holan autobusan nangonea, trenean, o kaletiko inez edo, holan, eskaz. Hori ba, obetxekoa. Eta beste galdera zen? Euskal Herritik kanpora edo kanpotik Euskal Herrira? Orokorrean. Orokorrean egin du, bai, hor bakoitzak bere interpretazioa nahi duena, bai. A ber, Euskal Herriak interesgarri izan daitekela, ez? Euskal Herriak zerreko eskaintzeko munduari, ez? Kaldea interesgarri oso eta oso polita. Gorgan, urbeltxekin egin eban bolada, holako elkarrizketa batzuk, eta bera, komentatzen zuena ezarreko, ez? Musika irlandesa. Irlandarrak zer eskaini diote munduari. Musikan bide, zer dan iraultza bat, zer dan nazio identitatizatena, zer ez da gizet, egin historian, konturatzen, eta bera komentatzen zuen, Euskaldunak igual, eskaini aldotxa una munduari, dantzak izan ditezkela. Eta nola artikulatu dantzan bidez, bai, gure nortasuna zer dan, o zer izan nahi dugun, o izan garen, o nora joan nahi dugun. Eta horan, oi hartxun bat egitean horren bidez, eta idea interesante ditu dietan. Zobaitu lan, musika errandezana oso argia da. O musika amerikanana, o pelikula amerikanoak. Bueno, bada, zebet igual guk esportaleik eguna, nahi, infrastruktura jagokin eta egina. Eta gero, mundutik Euskal Herrira, uito zait, galdea polita, izan mitzatekera, ze lapurtu dezakegun. Ez azkena, bueno, mundua planeta bada dagona hor, zait, espazioan flotatzen ez da zuzenea, pero bueno, handago espazioan. Dana gaude toki igualean, dana badago hor, ez? Kapitalismoa, neoliberalismo guztiak agarpatzen gaitu, mundializazioa, krisi energetikoak, dana. Ordan, ez guzela apurtu dezakegun, daden korronte berritatik, daden gauza berritatik, gure ona ekartzeko, beti kontuan izan da, sare baten parte garela. Hori garrantzitsua da, ez da, uarte isolatu bat, ez? Askonan, eta kultura eraman dezoin, ez? Askotan plantatzen da, uarteak diela, ez? Eta euskara esteko loturari gainontzeko hizkuntzekin. Ez da isolatuta. Kontinente batean barruan gauz, munduan barruan gaude, lege ekonomikatxoen barruan gaude, lege sozial batxoen barruan gaude. Horretzen baita importantea ikustena, kanpotik ze aldaketakin nahi dan, eta hori nola dugun ekarri, hon Euskal Herrira. Eta ez, hartu eman hortan, sartzeko. Ez da gitu ondo azaldu duten. Haze erantzun ona, Bai, oso interesgarria. Bai. Ikusten da, nondik datorren, ze interes eta dituen, eta segurazki ikaslei ere hori transmititzen dizu. Aipatu duzu, urbeltzekin egintzen dituela elkarrizketak, nik aipatu dut, Euskal folklorean edo Euskal dantzen inguruan eta ikerketak eta egin dituzula. Horrek guztiak zer eman dizu, imaginatzen dut, jende askorekin elkarrizketak izan dituzula, zer da hortik atera duzuna edo nola bizi izan duzu hori zuk ere? Hortik atera duten argian, ez da gizatoten argian, atera duten kontua da, oin proiektu berri bat egiten gauzela, horien bata, eta, oin gero salduko pizkatxu bat horrekin, azken nola heltzen da hortara. Hau guztia hasi izan, ni banekolako kurioside bat, bere momentuan zer zan Euskaldun izateana. Euskara itxeitekin nahiko da, gauza gehiago doz barruan, mugitxeko modua da, bizitxeko modua zer da. Eta, ez da nola helduko nintzen, igual dantxetan o kulturan zozer egon daiteke hor.
Eta horren, hortik anebetu gintxan, eta gero izanen aukera, praktika batzuen bidez, dantxan.eusen egoteko. Oier Araulazakin, Amaiur, Eire, baita hor zegoen, bulegoan egon gintxan, eta horren bat zegoen, momentu batean zer zen Euskal Ondare, Euskal Ondare nola artxibatu. Eta nire ez bilen ingo dan artxibo baterako, ustot ja badagola, argitaratua dagola, o argitaratxea raungo dala. Eta bueno, hor bat zegoen, gauza interesantek eta zinak, zer zen herria, azkenan zerbait inmateriala da, dantxa, esteko gorputxik. Horan jendeak gorpuzten da hori. Eta nola, ze egoerakin aurre erronko horria eltzen dutxan, o nola herriko ze baliabidek eltzen dituen erronka horri eltzeko. Eta ustot hori dela gauza nintzat argien atean eban, badagola zait inmateriala izatean, zabait guk egunero eraikitzen duguna. Bago produktu bat esan, beno forma estetiko bat izan itekera, nola goazen hori guzti elikatzen gure eguneroko akzioen bidez. Toia nik ezken elkarrizketa hauetatik gehien guztaiatan ateatzeana, eta tolako batean aukera izan urbeltzekin egoteko. Eta bueno, berekin bai izan, noizean behin, telefono ez dut ezonzko erantzuten, gutxia eta beno, gehitzen gara kafetxu bat hartzeko, eta komentatzen izki behi deia, bere kontuak, eta nik gehiago noa entzuten hor, lapurtzen adoten gauza guztia. Beno, azkenean hori ez, nola irudikatzen dugun mundua, gure eguneroko akzio txikitxoetatik. Eta gero, guztia azkenean gaur materializatu da proiektu berri batean, enbata, ditzen dana, eta azkenean hor basana, zerra euskal folklore garaikide bat egitena, ze zentzudeko, nola egin diteke. Posible kontatzen eguneko berriak, aldizkari bat emodun, eguneroko berriak, baina pertsonai tradizionalen eta arketipoen ahotsetan. Zaiek, ze esango ziguten? Zeirek, ze kasi ezakegun arketipo personaje horietaz, o dantxak edo horietaz, mugimendu horietaz. Azkenan galtzen dugunan gaur egungo kontestu batean, zai ez da berdina langilea zer zan, etxigarren mendea zira, o zerran 21. mendean. Gaina pandemia pasata, eta beste mundu batzu diela. Interesan dizentekela, kartxean horiek, personaje horiek, behar gina, inautirako erregea, hartxa, basatiak, eta toiek iminten gaur egunean, eta haiek kontatzen gaur egun gertatzen dien berriak. Eguoldeak gertatu dienak Valentzian, eta nola kudeatuen hori guztitik, edo ze gauzetara, gasolinan presio gora doala, haiek personaje nola biziko zuten. Eta hortikan abiatxeana, hori proiektu berri honen helburua. Eta azkenan guztia bat hor, ikerketa horietaz, itxaldiek eman dituenak, eta azkenan zerra tradizio, eta tradizio hori nola aldogun eguneratu. Azkenan eguneratzen dela, gure bizitzan egiten duen akzioen bidez, ez dela zerbait heldu arran produktu batera, o tal. Toi izan, argien ategotena elkarrizketa hauetatik, eta... Eta enbata proiektu honekin sorkuntzetan zabiltza orain, ez da? Okerrez banago, enbatarekin ari zara Ainhoa Usandizagarekin batera zerbait sortzen. Zer ari zarete sortzen? Oraindik ikerketa prozesuan zaudete, baduzue, emanaldiren bat ola pentsatua, itxia, edo nola, ze puntutan zaudete? En principio zor, baeko emanaldi, irulau emanaldi itxia, baitugu, oin gauden aia, azkenan fintxen, azkenengo tuak, nola daun aldizkari bizi bat. Nola daun konta artikuloak, baina gorpuzten. Testua egongo da, testua badago. Baina azkenan arketipo horiek, personaje horiek eroa, inoutitako eroa. Eroak horiek, ez egingo zuten gaur egunen. Eta horren, bada horako itxaldi, performatibo, antzeko sortzen gabiz, azkenan PowerPointak erabili beharrean, tantxaiak erabiltzeana, eta guk gorpuzteana. Errege horren, inautirako erregean ahotxean zer dan lan egiteana, o hartxa eta basatien figura hauek etorkinekin. Egoten harremana gure komunitatik kanpo dagoen jendea, herritik kanpo dagoenan, kanpotik erosenak. Eta, gero proiektu honetan baita, eszena nengo da Manu Gaine. Bai, hemen ere izan genuen, espaldi. Bagado guk iruroko eszena, gauza mugidute, eta azkenean itxaldi mekanika hortatik, ze ikaste izakegun pertsonaje horietaz, eta haiek ze irakatzi aldiguten, ose entzuten ez ditugun zea hotxak gorpuztu itxaskete, eta hortik abiatzen den kontu bat, eta hor gabiz ensaiaten, gauzak egiten, jolasten, askotan,
Eta ondo, aldan egin ondo pasatzen. Esan duzu, 3 bat emanaldi badituzuela itxiak. Lehenengo adibidez esan dezakezu, edo? Bai, lehenengoa izango da, sopelan, Bai. hilabete hontako 24ean. Igandea. Igande batean. Begira. Bai, bi aste barru. Hor, agendan esango dugu, baina bueno, bai. eta besteak horrela... Bestea izango da, bateko lekun berrin izango dala 29ean. Hilabete honetan Hilabete bertan. honetan baita. Gero, Lizarran horteko data pare bat, odena hor mugitxe, abenduan izango dela, teko izango da, abenduko lehenengo astean bigarrenean, aste buruan be. Eta gero badako beste batzuk Mungian egiteko. Eta hor be badagola urtarri inguruan, hor da dela hirugarren astea, laugarren aste buruan, hortan aste buruetan beti. Bueno, oraindik itxigabeko esan nahi dut, ja badituzu esalduta batzuk, eta hori ez da, ez? Seinale ona da, esan nahi dut, batzutan asko kostatzen da geroko zea hori. Bai, guk, zan binean gauzak jendea deitzen, eta asko orkesten proiektua, eta bueno, ematen dau, jendea kuriosidadea badakola, ze izan diteken, ez? Hori da. Berengo, inotuitako pertsone batek gaur eguna zeingo luken, zekusteana, ez, jartzen alako esperimentu baten. Eta bueno, momentuz hor gabizia gauzagia lortu itxaskegun, eta... Lan hori guztia ere zu burutzen ari zara, nik esan duten bataren zuzendaritzazuk, ekoizpena, baduzu hor laguntza gehiago edo zu ari zara guztiarekin batez ere? Ba, bi ataletan gaudez, alde batetik, konpainia, proiektu honen kudeaketa perspektiban, nina baldatik zuzendaritza eta azkenan edukiak sortzen eta materialak sortzen. Gero dago, Razke Van Foplines, bera da bilena, ekoizpen artistikoan, kanpo begira da, ze gauza gitu itezken, azkenan artistikoan atal hori kudeatzen. Bai. Eta gero, eszenan, zuek hiruok. Ongo ginen irurok. Eta, espero dugu proiektua zabaltzeana, eta jende guzti ongi etorria da, interesa dekona, munduetan sartzeko. Ez azkenan, garrantzitsua zaretxeana, ez azkenan, enbata, ideia, ekaitz bada. Eta ekaitxe ez da bakarrik odeitxu bat, alik eta odei handiena balin bada, okeroto be. Beraz jendea elkartzea, ez? Bai, oso zabalik eta interesakin be, goga dekonak eta, guri idaztea nahi, inolako arazo gabe, sare sozialetan. Erantzun ikusiko dugu noiz erantzuten dute, baina idatzi zuek idatzi, interesa agertu. Idatzi, inolako programarik. Eta oso gogotxu irakurriko dugu kontu guztiak, gero. Ni baino bete biltzen alako komunikazio kontutan. Orduan, azkarra erantzuna. Beraletik jasoko dugu. Azkarra jasoko zuen, bai. Eta gero, aipatu dut lehen ere, eukaliptus lana, horretan ere aritu zera Jonander Urrestirekin batera, Matxalen Bilbao ere aritu da hor zuzendaritzan, Matxalen Bilbao gainera dantzertin ere badabil, edo ja ez? Bai, Matxalen de Pedro. De Pedro. Ui, Bilbao esan du nik. Bai, barkatu de Pedro. Bai. Bai. Berare dantzertin dabil irakasle. Eta zure irakasle ere izan zen. Imaginatzen dut edo ez zitzaizun tokatu. Ez, begira. Kasualidades. Ba, ez. Bueno, askar esan dut igual, bai. Pero eso tan oitxapeni bera... Ni zazaren lehenengo promesio izan ginen, Jonan Destabio. Bai. Eta, karo, ordan hor bat zegoen, honi hori egiten zegoen, ez genekin urren gurtaz izango zan, ez irakazengo zan, materia nolakok izango ziren, non ongo ginen, tola, izan zaulako, oso interesantean, pilo disfrutan eban, lehioatik etorrita ez, HU-tik ordan azala, helduan, masterclass bat entzun, apuntuna apunteak egin azterketa, helduara azala, misterio bat, misterioa, eta, horrez autu ginen Jonander Matxalen eta irurok, eta, bai, eukaliptusin justo hain gabiltzain giraren bigarren zatian. Bai. Eta nik izan asko disfrutatzen dut. Baina hasi inoiz horrendan txari sentitu. Bairetan? Bai. Obra hortan, testua dekot. Hori esan behar nuen, testua ere badago desiente esango nuke, baina agian Jonanderrek du gehiago, nik horrenik ez dut aukerarik izan ikusteko, baina... Horren dana kontako. Jonanderrek badeko testu gehiago ni baino, inolako dudabarik, eta eskertzen dut, ni bihotz guztiakin, hola izateana. Bueno, eta ekoizteko eta bizitzeko beste modu oso diferentea da, Mata da, arte eszeniko da, igual izan behar dela, bino, ke ba, estena montajeari, desmontajeari, publikoan dagoen harremana, aurretik osten, eta oso diferentea da, nik dantzen bizitza dontean, eta esperientzikiko. Eta hori, testu ez datotenean, eta, beste mondotxu gorputxetik gehiago egiten dala, eta hau da, ze ondo. Oin da deskantxo pizkatxua dekot. Bueno, egizan asko disfrutatzen dut, oso ondo pasatzen dut, eta gonbidatzen dute jende etortzeko, disfrutatzera,
Emanaldi desiente izaten ari zarete, ez da? Azkenean edo... Bai, a ber, guztira, guztira ez da izan izango dira, meno, orain arte, 20 inguru ingo gintuen ja. Eta, beste 10 igual badeko guzo egiteko. Eta hori, Euskal Herriko herri txikitsuak ezagutzen, ondo dagoela. Dagoela, eta... Bai, azkenean, bada gai bat, zer dan paisaia memoria mantentxeana. Non digatozen horagoa, bueno, azkenean, jamesa dugu, piztza, oso eta belengo zeun urte, un daso sorpriziko zara. Paisai horren azkar aldatzen duela momentu batean, ikusten mendi bat, eta hoi ez dakizu nola esan duela, 100 urte dola ez dakizu, dola 20 urte, aztu iten jatzu. Horren mugiz imaginari horren barruan da bilen, eta hor zeran txukizenek ogun. Paisaien kudeak eta horrek nola egiten digun guri, o nola egiten da el munduan, nola egiten dauen. Balentxean ikusten da, kudeak eta egin zen, eta nola dana, heldu da. Eta, hori ikusten helduleko interesanteana, eta igual, kritikotasun eta satira hori guztia jasotzeko oso, eta ez izan dut. Gonbidatu egiten dugu jendea, ikustera. Bardun, animatu egingo dugu jendea eukaliptos ikustera, baita beinaten beste lan guztiak ere, esan dugu azaroaren 24an, igandeaz, sopelan egingo duzuela estrenaldia, eta lanaren izena enbata da, ez? Bera? Enbata urraska. Urraska. Azaltzeko enbata bera prozesua zer dan. Zegin zein nahi dugun, aurkezpen modukoa da, aurkezpen eszeniko bat, zein nahi dugun, eta nora heldu nahiko gendun. Horren, eman alde honetan, horren inguruan gabiltza. Zorako badagola, publikoekin berra ditan da, hau da gure interesak, eta segertatzen da, hartz bat bilakatzen bali magara, eta segertatzen da eta segertatzen da bestuta. Oso interesgarria, seguru jarraituko dugula hemen, agendan gu joango gara aipatzen, eta okerrezpanago agurtu egin behar dugu, ez dago, Juri? Bai, ezke denbora super azkar pasatzen da, kafea hartzen ari diren bitartean. Nera guk ez digun hartzen. Eskerrik asko bainat, gurean izateatik oso interesgarria iruditu zaineri, esan duzun guztia, eta bai, eta zu ezautzia, eta dantzan ikusiko zaitugu, edo antzerkian, edo masterklasen bat jaso dezakegu, hori ere, bai, edo olako saioren bat, interesgarriren bat. Ezkero, nik hemen beti prest. Eskerrik asko. Zegoi. Urrengo batean kafe gehiago, galdera gehiago, eta WhatsApp audioei buruzko hausnarketa gehiago. Dabiltza jiraka, nere gelako zeruan, egun denak ez dia txarrak, batzu txarragoa dia, behin gau oso bat pasatu nuen, egun sentiai begira, ez dago ezer tristeagorik. Keep calm and bigarren kafea. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baixen Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lanak lasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, piskat egetxe zela han egiteaz, eta Glasgowko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen,
Orain, ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, bueno, Fascinating. entregara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, bueno, ose. 10 urtez entxeratu niz berarekin izaitea, eta mementu batez errandit, bai, ados. Hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lutzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan aratago doala edo ez dela, bueno, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraitan bezala ni edo erlijio hortan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara, eta apesa egiten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusi nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Bai. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea, adibidez, lanari buruz, adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupatere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten duzularik behar duzu sofritu, eta berzenaz ez duzu lana egiten da plazera. I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Something's got a hold on me lately. Oian, ari naiz konturatzen hemen maite duten bat irakurri gabe utzi dugula, Eta gorka pozik izango da. Esan digu, bere maite duta dela, asteburuan zinea duela. Azken erromantikoak ikusiko duela bihar. Bihar ikusiko duela. Ikusi genuen. Bai, zinemaldian. Bai, eta oso gustuko izan genuen gainera azken erromantikoak, beraz, aukera baduzu zinemetan den honetan, entzuleok, pelikula ederra. Eta bide batez, zinemaldian estrenatu zen Euskal Fikzio bakarra ere bai. Bai, euskaraz egindako bakarra. Euskaraz behintzat hitz egiten zuten bakarra, ez? Hori da. Bai. Euskaraz egindakoan, bai, betiko ze aurra murgiltzen bagara. Bai, horretik, bai, bare. I'm falling apart right in front of you. Can't you see? I lose control when you're not next to me. Oiana Maritorenak berekin, gaur asteburu atarian garen honetan, arte eszenikoen agendari ere erreparatu behar diogu, eta gaurtik abiatuko dugu proposamen zerrenda Zarauzko modelo aretotik, Oiana. Hoxe, bertan izango dira Barrexerka taldekoak, joan den astean estrenatu zuten Donostian beraien lan berria, eta Bagoiaz lanarekin gaur modelo aretoan Zarautzen arratsaleko 8:00 izango dira. Horreagatik iragan hurbilera lana, behin baino gehiagotan aipatzen ari gara hemen, asteburuz asteburu, herri ezberdinetan eskaintzen ari baitira, eta gaur Hernanin Biteri kulturetxean izango dira atxaldeko 7:00. Segurako historia oroituz taldeak sortu du lan hau, eta lanaren bidez gure historia ezagutzeko aukera eman nahi dute. Jon Plazaola Tutunplatz lanarekin Sora Luzen izango da bertako herri antzokian arratsaldeko 8:00. Eta Legorretako herri antzokian berriz 7:00 Itzaliko bagina lana ikusiko dugu. Iraiz Lizarragak zuzendu du eta kasu honetan bertsoa erabiltzen dute batez ere eta gorputz, lotxa eta leia performatu dituzte. Breaking my heart, baby. You make a mess of me. Baina beda ditugu gaurko ere, beste proposamen batzuk. Iesi, hiriburuko La Perl gelan izango da 8:30, ies egin duten 2 emakumeren historia kontatuko digun lan hau. Kili materioak ere, Ugaoko kulturetxean 8:00 emakumeon
etapa batera eramango gaitu, eta igandean Atarrabian izango dira bertako kulturetxean 7:30. Eta kumeak ere, lanak ere, emakumea du pixka bat ardatz, eta Zaiako zinearetoan eskiniko dute gaur, arratsaldeko 8:00. Aspaldi aipatu gabeko lan bat ere izango dugu berriz ere gaurkoan antzokietan, Elgoibarko herri antzokian izango baitira 7:00 esnearen kolorekoa antzezlanarekin. Bueno, abestia geratu zaigu gure arnasgunean, justu hilena, eta tira. Ari ginen esaten gaurko badagoela hainbat proposamen gehiago, eta, Elgoibarko herri antzokian aipatu dugun esnearen kolorekoaz gain, baditugula gehiago. Bai, adibidez dantza ikuskizunak dira hurrengoak, Muerte de Amor, estreinaldia izango da Euskal Autonomia Erkidegoan, Barakaldoko antzokian eskainiko dute 8:00 Manuel Liñanak sortutako lan hau, eta gizakiek harremanak izateko dugun edo duten beharraz hitz egingo du besteak beste. Formas lana ere Getxoko Utopian eskainiko dute 8:00 eta kasu honetan mugimenduaz gain objektuen manipulazio eta efektu bisualak ere egongo dira. Eta beste proposamen bat, The Ministry of Unresolved Feelings. Gasteizko Felix Petit antzokian 7:30 eskainiko da, eta Norvegiatik datorren pieza bat da, Jo Strongemek sortua. Eta galdera bat planteatuko dute, dantzak eragin aldezake, barre algara. Denak proposamen honako jana, baina nik gaur nagiak, nekeak eta ezpadite nolabait irensten, mendaron gaueko 10:00 izango den kanpora sartzen emanaldiaren azken emanaldietako bat, ikusteko asmotan naiz Zintzalkain eta Xabin Fernandezen lanak bide luzea egindu dagoeneko, baina, nik ez dut oraindik ikusteko aukerarik izan, da eskotan gertatu zaigu, hau kontatu diet, badakizu, erabiltzen dutela, hortxe, bibak esan ezin eta bihar taldeak osatuta, 3 taldeen artean plegua bestia ondu zuten, eta besti hori erabiltzen dute antzezlanean, eta paradoxak askotan gertatu zaigu, esan ezinekin jotzen aritzea, Xabin eta Intza kanpora sartzen egiten ari ziren bitartean, beraz, askotan euki dute buruan, eta gaur, gaueko 10:00 ostiral batean, ordutegi xelebrea dela, baina akaso kanpora sartzen ikusteko ordutegi ezin aproposagoa, beraz, nik hori daukat behintzat zerrendan, eta nahi nuke lortu. Lortuko duzu, asma hortxe dago. A ber, bai. Larunbatera begira jarriko garo, jana? Bai, Zeharrak berri lana eskainiko dute Bilboko Otxarkoagako udaltegian 7:00 eta bertan tradizio eta ohituren inguruan, hausnarketatxo bat egingo dute, ea manten daitezken edota eraldatu edo egokitu behar diren tradizio edo ohitura hauek. Hau gerra bat da lana Donostiako Tabakaleran izango da 7:00, Pistifaktoria konpainiako lan hau, eta Milagros eta Valentina Urdulizko Antxotenea plazan 12:30. Bi emakume hauei senarra hil egin zaie duela gutxi, eta errautsak bota behar dituzte, eta horretarako plazan elkartuko dira, eta pixkat ezagutuko dute elkar, ze orain arte asko ez dute ezagutzen, eta konturatuko dira euren senarrek ere elkar desente ezagutzen zutela, edo ze, ez dakigu ikusi marko da, zer dioten bi emakume hauek. Hil edo ez hil lana, Elgoibarko Aita Agirre kulturgunean izango da arratsaldeko 7:00 eta Elgoibarko lehen magia jaialdiaren barruan eskiniko den lana da. Beraz, magia ikusteko aukera izango da bertan. Eta dantza pixka bat ere badaukagu larunbaterako. Mamuka, Ziburuko Gui Pulu erabileran hitzeko gunean eskiniko dute Lauretan, eta Pantxikatelleria, iparraldeko koreografa honek sortu du lan hau, eta zentzumenetatik abiatutako bidaia bat erakutsiko digute, eta nik uste dut oso bisuala izango dela, ikusi dituda nola irudi, maskara, edolako gorputz kerengatik edo. Nahiko bisuala egiten du egia esan Pantxika dena, eta uste dut interesgarria izan daitekela, eta askotan ume txikiekin ere edo eta familian ikusteko lana proposak izaten dira.
Ostiralean aipatu du Gasteizko Felix Petit antzokian emanaldia egongo dela eta larun batean ere dantza ikuskizun bat egongo da. Hali, 7:30 LED Silhouette konpainiak sortutako lana da eta bertan, hola astronauten edo kometa bat iristen den momentu horren aurreko eta ondorengo bizipenak ikusiko dira mugimendu eta izugarrizko maila duten dantzariekin. Nunabut lana Gasteizko Artiumen, bertako museoan 5 eskainiko da, eta maitasun, munstro edo gure beldur eta jolasa izango ditu ardatz. 2 dantzarik eramango dute ikuskizuna eta musikari bat ere izango dute aldamenean zuzenean. Eta larun baterako azken proposamen gisa, mitologia txikiak, Astigarragako Herribera Kulturgunean eskainiko da 7:00, Bilaka kolektiboak sortutako lan nau, non dantza, musika uztartuko diren eta musika jakina Bilakak beti zuzenean eskaintzen du. Korapiatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola eskatu, korapiatzen jarraitzen. Ez igandere begira jarriko gara? Bai, badaude proposamen deixente, eta beste batzuk ere ziur egongo dira, baina danak hemen ez ditugu esaten. Ez tokiru Euskal Musikaren benetako istorioa, euren bertsio akustikoa, Domintxane Berroetako bilekuan eskainiko dute, begira ordua aztu zain jartzea. Ez dut gogoan orain 7:00 den edo begiratu inbarko nuke. Eta hau ere amaitzen ari omen da, oraingoz duten azken emanaldia da, 3 kortxe, azukre asko eta brandi gehiegi. Badakigu euren urrengo proiektuan oso barneratuta dabilela konpainia, eta ikuskizun honekin oraingoz azkena dute, beraz ikusiz baduzue, hurbil zaitezkete Lozoko Gesala Auditoriumera arratsaleko 7:30. Eta Domintxane Berroetako bilekuan izango den estok 3 Euskal Musikaren benetako historia akustikoa arratsaleko 5:00 izango da. Ordutegi bereziak ikusi ditut, leku batzuetan iparraldean beti lehenago izatena, ohikoa agian beraien erritmoa desberdina delako, eta agian Nafarro aldean ere izan daiteke, ez dakit, esan. Baina bai, ordutegi desberdinak edo guerdia ere azken aldian pixkat gehiago betetzen ari da. Futbolistok, Zuhaitz Gurrutxagakek Lesakako Arriondo kulturetxean eskainiko du 6:30 igandean, eta eukaliptus lana berriz gurekin gaur izan dugun Beñat, Uarteko kulturetxean izango da, Jonander Urrestirekin batera, arratsaleko 7:00. Eta postdatari gabeko gutunak. Azpeitian izango dira, bertako Sore Osua antzokian, 7:00. Jarraitzen badugu, nola asmatu. Eta hemen gero eta gehiago aipatzen ari gara amateur taldeek sortzen dituzten lanak, eta hor seguraski beste meloitxo bat iregiko litzateke, zer den amaterra, zer ezten, baina guk ere proposamen batzuk noizean behin plazaratzen ditugu. Eta Joezak Berriro Sam lana eskainiko dute Alegria Dulantziko Txema Blasko Auditoriumean 7:30, amateur talde batek sortutako lana da, garai batean ere amateur talde hau bazegoen, baina urte batzuz bertan bera utzi zuten, eta 2022an berriz ere lanean hasi ziren. Eta antzerki amaterrari ere lekua egitea uste dugu garrantzitsua dela. Eta dantza ikuskizun batzuk ere baditugu iganderako, Italiatik dator Luna Zener Shoes On lana, Bilboko La Fundizionen eskainiko dena 7:00, eta beste hau berriz etxekoa da, Larrua proiektuko 2 lan eskainiko baitira, Aramaioko Elizan eguerdiko 12:00, Idibegi eta Gizaunka. Idibegik idiprobak ditu ardatz, eta Gizaunkak berriz txakur bihurtu den gizon bat erakutsiko digu. Eta horrez gain, aipatu Donostian Labo XL jaialdia ospatuko dela, atzo hasi zen eta igandera arte ospatuko da, hemen bere garaian sortzaileak izan genituen, eta 6. edizioa dute dagoeneko. Beraien asmoa da, jaialdi honekin ohikoak ez diren espazioetara, hizkuntza eszeniko berriak edo eramatea. Eta bertan aurki daitezke bai antzerki emanaldiak, bai dantza, bai zirkoa, performanceak, eta asko agian ez dira antzerkiarito hori ohikoetan, baizik eta beste leku batzuetan, eta interesgarria dira ere horrelako proposamen ezberdinek. Galdu ditut, eskua jarri
bihotza gola sentitu, ez ere zaitzultzen. Ba, itzordu mordoa duzu entzuleok asteburu hontarako, gauza asko gertatuko dira, eguraldi ona dator gainera, eguzkia izango dugu zeruetan. Guk honekin gaurko bigarren kafea amaituko dugu, abendurak oraindik 15 egun geratzen dira, baina dagoeneko nogenen abendua kantonekin girotuko dugu. Ba, Euskal Herrian daukagun hotza edo freskura bintzat. Oiana Maritorenak enbe plazer bat, eta datorren astera arte. Hoixe, datorren astera arte. Eta zuek entzuleok plazer baduzue, ba, gu astelenean goizeko 10:05 hemen izango gara bueltan, astelenarekin edo astelenik gabe, baina prest zuekin kafe hartzeko informazioaren, txanda orain hemen naiz irratian zaindu asko musuak agur. Noiz amaituko data nola jakingo dut, non babestuko naiz minik hartuko ez badut, zeri eutxi zenbat aldiz, hasi naiz alperrik. Egunaren amaieran konturatu naiz, agian enuen aldaketarik behar, soilik behar zintudan zu kristalaren bestaldetik ahopeka entzun. Urte berririk ez da, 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 ez da, ez da. Hogeita hamaika aurrukaroa dira, momentu batez ez etorri dira. Etzalakatu berriro argia, orain ez dago ezer utzi nuen tokia. Etzalakatu berriro argia, abendua urtearen erdia. Urte berririk ez da, urte berririk ez da, urte berririk ez da, urte berririk ez da. Keep calm and bigarren kafea.